gozatzen ari zara irratian? Bai. Bueno, a ber, oso gauza ezberdina dira. Begira, esate baterako, ni irratira iritsi nintzenean duela kasi 35 urte, oraindik ere ez 35, baina 34 urte badira. Ba, irratira iritsi nintzenean, garai hartan bazen hemen Euskal Herrian lankide bat, Martin Tejeria izenekoa, berak orduan, gaur egun ni egiten ari nizen ordutegi hortako saio egiten zuen. Beste saio mota bat. Ura ere musika saioa zen, baina berak beste garrantzi batzuk eta zituen, eta, bueno, ba, nik orgian hoiek galdu ditut, eta, bueno, ba, beste batzuk azpimarratzen ditugunik, ezta? Eta bera beti esaten zian, zuri irratian sufritzea tokatuko zaizu. Sufritzea tokatuko zaizu, ze zuk musika gehiegi bizi duzu irrati programa bat egiteko. Ze gauza bada etxean zure musikak entzutea, lagunei hori erakustea, gero ez dakit, ba, lagun artean musika jartzen aritzea, eta beste bat oso desberdina da horrekin musika saio bat egitea irratian. Ze, bueno, ba, sartzen dira beste hainbat faktore, ba, ez dakit, aurkezpenak, ez dakit noiz hartu, agian zuri gehiegi gustatzen ez zaizkizuna jarri behar dituzu baita, agian, bueno, mila gauza daude, ezta? Eta beti horrekin geratu nintzen, eta bere arrazoi puntu bat badu. Orain, beste bat ere galtzen du. Zenik bizi egiten dut hau. Hau niretzako kriston importantea da. Hau niretzako da eskaparate bat, gainera egunero 8 ordu eramaten dizkit lanak, gutxienez, ze gero etxean ere prestatu behar izaten ditut, baina 8 ordu horiek gustatzen zaizkizun gauza baten inguruan egitea kriston importantea da. Eta nik bale egiten dut. Gero, egia da, gero egun guztiak ez dira berdinak. Batzutan ateratzen zara zeharo desesperatuta, beste batzutan ateratzen zara, bueno, sekulako saio bat egin duzulako ustean. Baina gero konturatzen zara, zure onena eta zure txarrenaren artean, ziurrenik onelako xetarte bat besterik ez dagoela. Eta ez gara uste dugun bezain onak, eta ez gara ziurrenik uste dugun bezain txarrak ere. Azkenen, hau ere komunikazio ariketa bat da. Garai batean irrati esatariak botatzen zuena, izena hartu eta disko dendara, eta gero disko dendara joate ginean, eskatu, zaio, iriste, orain dena azkartu egin da, eta Shazam bezalako neurri, tresneien bitartez, berehala iristen gara artista horren gana. Jota horrek abantaila pilo bat ditu. Nik beste alde bat ere ikusten diot, Ze, ez dakit, orain gainera vinilo salmentak eta asko etorri dira gora, zorionez, asko gustatzen zait viniloa, karpeta hundi horiek, batzutan gainera ireki egiten dira, dauzka batzutan libreto txikiak, eta ez dakit zer, gero viniloa plastik hori bera jartzen duzunean, bueltaka, gero konturatzen zara askotan, niu behintzak konturatzen naiz, urte pilo batean ohitu naiz CD-ak entzutera, edo eta zergaitik ez gaur egun plataformetan entzutera, eta dia jartzezu plataformetan kantu bat, eta ja uran ari da gelditu gabe goiz, edo eta urteetan aritu liteke, aldiz viniloa bukatu egiten, eta hau aztutan egon, eta buelta eman, eta jarri, eta ezak izan. Hori badu, ez da? Eta mila gauza ditu romantiko. Oain, beste honek ere badu, momentu honek ere badu gauza hon bat. Lehenago zuk esaten zenuna. Kantu bat entzun, taka, Shazameatu, eta minutu batean entzuten ari zara. Edo ez hori bakarrik, ni sare sozialetan eta nabilenean, eta ikusten duen alako kolako disko gomendatu, segituan disko hori entzutera noa. Sekulako garrantzi ematen diot jende batek, bai, hau disko asko, ja sortu ditarro, ezta? Eta hori, segituan, dizerren, edo ez dakit, Spotin, edo dena delakoan, ezta? Orduan hori gozaba da. Hala ere, Pau Donez, duela urte batzuk zendu zen, Jarabe de Palokoa, harrek esaldi bat bota zuen nonbait bere azken urteetan, vivir es urgente, eta hortik kamisetak eta egin dira. Bai, urgentea bada, baina beste aldeak ere badu hon bat. Nik kendu nahi nioke bizitzari urgentzi guztia, beste patxada bat, ez? Bai, beste garai batean hilabetetan egoten ginen diskuen zai, hilabetetan. Edo urteak pasatzen genitun kantuak deskubritu ezinik. Hau ze kantu ote da. Nik horren inguruan mila anekdota euskat, baina, bueno, ala bizi ginen, gaur egun ez da posible hori. Bada nire ustez, entzuleok egiten duen gauza eta entzutea, ez? Eta gaur egun arretaz entzutea ere ez da hain ohikoa, ez? Hain azkar doan hau dena, hain abiadura bizian doala, entzutea bada ariketa. Ezakitana da, kanpotik begira, esan dezu, baina erraz egiten dezura dirudi, baina ez da lan erreza zurea. Bez. Esan didazu, ni musika munduan, emozionatzen naiz, musika munduan gehien estimatzen dudan piropoetako bat. Ni Van Morrison oso gustoko dut.
eta, badakit azken urte baten disko asko egiten ari dela, eta ematen du diskoak eta Van Morrisonek kantuak egite ditula, eta gero nik entzute ditut abesti egite esatut, baina kantu hau egin gabe altzegoen oraindik. Ematen du naturan atera den perritxiku badela, edo erraztasun bat iruditzen zait dagoela tiporrek egiten duen hortan, baina gero kontuatzen zen, horre errezetik ez dago ezer. Tipoa badauka zerbait. Eta, sensazio hori ematen baduzu, benetan betetzen nahuela komentario horrek. Benetan ez da hala, inundik ere ez, ondo sufritutakoak dira. Benetan esatizut. Gainera, nik urte pilo batean autokontrola deitzen den sistema horretan egin du lana, non, eta iruditzen ze gainera musika saioak ale egin behar dira. Non, kazetariak berak egiten du aurkezpena, eta aurkeztearekin batera, berak ematen dio playeri, berak egititu rafagak, hau da, hitz egiten musika berak, gero gora, ezakitzen, gauzoi berak egititu, ze bera daki kantua nola datorren, noiz isildu behar duen, etola. Nik gaur egun, hortan aurkezpen egiten ari nez, kristal baten bestaldean dauka teknikari bat, ark disparatzen du kantua. Claro, distantzia honetan niri zaila egiten zait, neuk idatzia daukana irakurrita esan, eta kantua nola datorren jakiteat hori, erabat liatzen naiz. Eta egunen batean kantaria zapatzen baldin badut, sutan jartzen ez nire buruarekin, ez dakiz zer.